Zabaltegi sailean Leyenda Dorada film laburra estreinatu zuten atzo eta Kimua katalogoan aukeratua izan da baita ere. Bi zuzendarietako bat dugu hemen gurekin, Jon de Sousa. Kaixo. Arratsaldeon, zer moduz? Oso ondo. Ongi, zer moduz joan zen atzoko estreinaldia? Bueno, atzoko estreinaldia oso ondo joan zen. Bai. Eta froga da ordu erdi berandu iritsi naizela. Bueno, baina hemen zaude. Claro, gogaltza da estreinatu zela eta gaua luzatu egin zela, ez da? Piska bat bai. Bueno, bukera arte geratu ginen. Gustora? Oso. Bai. Bai. Zinemaldian zauden lehenengo aldia da? Ez, bigarren aldia da. Lehenengo bai. Aldia aztek 2016an izan zen eta teknikari bezala etorri nintzen. Eta orain zuzendari bezala bai, lehenengo aldia da. Vale, Leyenda Dorada, igeri leku batean, bai. Ideia nondik sortzen da? Bueno, hori da, gustatu zegoen, zera, mirari bat, bueno, badaude, elizetan eta horrela, pinturas ex voto. Izena daukaten, ez dakit nola esan, baina margolan batzuk. Eta hor, azaltzen da, mirari, osea, norbaitek behar bada... Gerturatu mikroa, sendatu, eh? Gaitz bai, batetik sendatu bada, bai? Gero eskerrak emateko zerbait margotzen du eta elizan jartzen du. Ara. Eta guk nahi genuen horrelako zerbait egin, baina zinean. Eta horregatik azaltzen dugu mirari antzeko zerbait igerlekoan. Eta, bueno, hau da azaltzeko modua, osea, gure azaltzeko modua. Eta zuek zer lortu nahi duzue orduan ikuslearengan honekin? Bueno, gure nahi genuena zen arratsalde normal bat azaltzea, baina arratsalde horretan elementu batzuk, zientzia fikzio elementu batzuk sartzea eta simbolismo kristiano pizkatere sartzea. Uh-huh. Eta biak eraberdinean azaltzea, berda. Osea, como... Zientzia eta simbolismo kristiano berdina balira bezala. Vale. Igerileku batean gertatzen da guztia, non dago igerileku hori? Igerileku hori dago Montantxe zen, nere amaren jaioterrian. Vale. Nik, bueno, oso oroipen... Hori non dago? Cáceresen. Ah, Cáceresen. Extremaduran, bai. Eta nik oroipen oso politiak dauzkat nere, bueno, aurtzarotik. Bai. Eta horrela joan ginen, osea, ikustra lehenengo aldiz oporretan, uh-huh. Eta gero ja, bueno, filma egitera. Ari zarete dena igerileku batean grabatzen, bai. Suposatzen dut momentu divertigarriak gertatuko bueno, zirela. Bai, zorionez, aukera bintzat? Bueno, zorionez, denbora geneukan, eta oso mantsoa izan zen filmazioa, eta, bueno, ondo pasa genuen. Osea, ez dago... Ez era saltzeko oso divertigarria, baina, bueno, pues, paella jan genuen, eta bueno, oso ritmo lasaian egin genuen. Bueno, bai. Lasai eta gustora egindako lana orduan. Pues, bai. Esan dugu, Kimuak katalogoan aukeratua izan dela, hori bai. Sari bat da ere, bai, ez? Bai, hori oso polita da, oso harro gaude, lehengo egunean ikusi genituen hautatutako zazpi laburmetraiak, bai. Eta oso aukera ona egin dute, uste dugu da kalitatea handia dagoela eta bueno, guretzak parte hartzea oso polita da. Eta gainera Zabaltegi sailean. Bai. Aurten, bueno, laburmetrai honekin ondo joaten ari da, lehenengo estreinoa izan zen Berlinalen eta gero oso nola esaten da? Aceptación como onarpena bai onarpena osa polita eduki du eta bidaiatzen ari gara laburmetraiarekin eta oso ondo. Aipatu dut, bai. Zuzarela zuzendarietako bat, bai. Txemarekin batera, Txema García Dibarrarekin batera. Bai. Baduzue beste lanen bat edo proiekturen bat elkarrekin orain? Bai, Txema gidoi bat idatzi du. Bai. Eta oso ondo doan proiektu batekin, bueno, proiektu batean lan egiten ari gara. Espiritu Sagrano izena du, guk ekoizleak gera, nire, bueno, Leiretanik. Bai. Eta, bueno, Alicanteko... ekoizpen enpresa batekin batera bai. Egingo dugu. Vale. Eta, bueno, uste dugu urren urtean, aste santuan, hasiko garela filmatzen. Bueno, orduan badaukazue, aurrera begira ere badaukazue. Bai. Oso ongi. Ba, zinemaldia gozatuz. Ezkerrik asko. Ikustet zaitut gogotxu zaudela zinemaldian. Bueno, gaur pixkat kaput nago, baina, bueno. bai. Ezkerrik asko Jon gurean izateatik eta gozatu zinemaldian. Vale, ezkerrik asko zuei.